Kaixo, ongi etorria, bigarren mailako ekuazioa ebazterakoan, parentesiak eta izendatzaileak kentzen ditugunean eta gai guztiak eramat ditugunean ezkerreko atalera eta eskuinera, berdin zero lortzen dugunean, gelditzen da askotan erontara. Bigarren mailako gai bat, lehenengo gaiako beste bat eta gai aske bat. Baina, zer gertatzen da batzuetan? Hauetako bat faltako dela. Ezin da faltatu inoiz, ze horrela izango izateke lehenengo mailakoa. Bigarren mailakoa egiten hasten girenean, batzuetan falta da B, beste batzuetan falta da C, eta beste batzuetan biak falta dira. Orduan, hauek egin daitezke oso erraz formularik gabe. Eta nik hori aholkatzen dut. Eta orduan, adibidez, kasu honetan, zer gertatzen zaigu? Zer falta zaigu ezta? Zein B. Orduan, B 0 denean, B ez dugunean, egingo genuke lehenengo mailako ekuazioen prozedura berdina, antzekoa. Zergatik, isa bakarra dugulako. Horren egingo duguna izango da, saiatu isa isolatzen, bakarrik uzten. Lehenengo zer egingo dugu, ehun hori kendu behar dugu ezker ataletik. Hortarako zer dugu, gehi ehun. Eta ere hortara, joaten zaizkigu hauek, eta geritzen zaigu, lau isa berdin ehun. Horren zer egin behar dugu? Lau hori kendu arazteko, zatituko dugu bietan, laukin. Eta, hau joaten zaigu, geritzen zaigu, isa berdin 25. Horren zer egin behar dugu? Bietan, berdina egin zer? Erroketa jarri, hori egin dezakegu. Hora jartzen dugu, honekin erroa eta honekin erroa. Honekin arazoak sor daitezke. Eta eman behar dizut definizio bat hurrengo pausa eman horretik. Nik baldin baut horrela, izango litzateke erroketa baten erantzuna izango litzateke balio absolutua. Nik badakit isa izatekela positiboa edo negatiboa. Nik badakit adibidez hemen jartzen badut bost berbi, bost dela, baina jartzen badut minus bost berbi, baita da bost. Beraz, isa izaiteke bost, ala minus bost. Hau da, isa izaiteke plus ala minus, ala biak, baina hartzen da beti balio absolutua, hori bakarrik. Orduan, ze jarri behar dugu? Balio absolutua isarena da bost. Eta hemen atako dira bi soluzio. Bigarren mailako ekuazio gehienak bi soluzio dituztelako. Eta bat zein da, gu badakigu balio absolutua dela, zerotik dagoen distantzia. Orduan, bosteko distantzia zer izan daiteke? Bost edo minus bost. Biak daude bosteko distantzia. Horra daude bi soluzioak. Soluzioa izan zateke bost, eta bigarren soluzioa izan zateke minus bost. B falta denean, normalian hor latatzen dira. Bi soluzioak aurkakoak. Bat bost, beste minus bost. Bat bi, beste da minus bi. Eta pauso horrela jarraituta, atako duzu oso azkar zeintzuk diren erroak. Jarraituko dugu beste batekin. Ekuazio honetan zein da falta dena? Isa, ezta? Lehenengo mailako monomioa. Dugu bigarren mailakoa eta askea. Orduan jarraituko dugu lehen bezala. Hasiko gara, isa isolatzen bakarra dugulako. Orduan, zer egingo du lehenengo? Hau kendu behar diogu, ezta? Orduan, kenduko dugu 9 eta 9 bietan. Orduan, hau kentzen badugu, gelditzegu minus 16 isa berdin minus 9. Orain, hau kendu behar dugu, jarriko belago, berdin, zerekin zatituko dut minus 16-kin. Parentesi artean jarriko dut, hobetu ulertzeko, eta, hau bai, parentesi artean, errezago ulertzen da. Kentzen dugu, eta getzen dugu, isa berdin, eta minus ati minus da plus, horra jarriko dugu biak positiboak. Hurreko pausoa zein da, biei jartzea erroketa. Eta honen erantzuna zein da, balio absolutua isarena, eta egiten dugu, zema da, 3 laurden.
Eta, badakigu, balio absolutak bi soluzio ditula. Izan daiteke, bat izan duko da plus, eta beste izango da negatiboa. Ikusten duzun bezala oso errezin dezakegu formula erabili gabe. Goazen beste kasu bat ikustera. Ekuazio hau ere ez da osoa. Dugu bigarren mailakoa, dugu lehenengo mailakoa, eta falta zaigu F. Horren kasu hau izango litzateke F0 dela. Gai askia falta zaigu. Horren ezin dugu lehenengo prozedura jarraitu. Zergatik? Ezin dugulako isa isolatu, bakarrik utzi, bi ditugu. Horren kasu honetan zer egin behar dugu? Erabili behar duguna da beste prozedura, eta da faktore komuna ateratzea. Era hortara isa bakarrik edukiko dugu, banatuta. Era honetan lehenko dugu. Zu bali badezu, goatu, bali badezu adibidez bost eta bi bider bost, ate daiteke bietatik. Ate ezakegu bost, bietan dagoelako, eta barruan ze geltzegu. Hau zerrekin daia bidertzen batekin, horren bat geltzegu, eta bikin. Berdina da, bost gehi hamar, hamabost. Bost bider hiru, hamabost. Horren, prozedura jarraituko dugu. Bietan baldin badago, atera egiten dugu. Normalian, guk hau erabiltzen genuen, ikusi baldin baduzu, banatze probetatea, hau da alderantziz egitea, hau da ateratzea. Horren, guk aterako dugu. Badago zerbait bietan, bi gaietan, bai isa, horren isa ateratzen dugu, eta barruan, zer gelditzen zaigu. Nik hori kentzen dut isa bat, edu zen beste bat bakarra, ken, eta nik lau isari isa kentzen bai diot, gelditzen zen lau. Egiten bai dut, isa bider isa, horrela. Eta isa bider minus lau, atatzen da? Bai ez da, isa bider isa, isa berbi, isa bider minus lau isa. Horra, hau inondoren, orain dator, askotan magia erabiltzen duguna, ez da? Zero izateko, biderketa batean, zen da baldintza, bitako bat zero izatea, edo biak. Bitako bat, aski da zero izateko, 5 bider 0, 0, 10 bider 0, 0. Orduan, hau, zero izateko, edo isa da 0, 0 bider 0, edo bestela parentesian, isake lau, da 0. Edo hau da 0, edo da 0, bitako bat. Orduan, egiten dutena da batu lau eta batu lau, gerituko ditzen duke, lau positibo ez da. Hemen daude bi soluzioak, formula erabili gabe. Eta beste gauza bat, kasu hauetan, badakigu soluzio bat izango dela 0. Bestia ez dakigu batean behar da, baina bat izango da 0, hori seguro. Oazen beste bat egitea. Ekuazio honetan argi dago C gai askia ez dagoela. Baina ez dugu jarri modu honetan, jarri behar dugu berdin 0. Orduan, zer egingo dugu? Baterak ezkaretara eramateko, edo edukitzeko. Eskubitik kendu. Zenbat? 18 isa. Kentzen behar dut 18 isa, eta hemen ere 18 isa. Zer getzen zego? Ezkerrean, hau. Eta hemen, kentzen bat dugu, ezer gabe gehitu naiz. Horran, kenketaren emaitza da 0. Gogoratu, zatiketaren emaitza da bat, normalean, 3 zati 3 da bat, adibidez horrela. Baina, 3 ken 3 da 0, desberdina da. Kenketa eta zatiketa. Orduan, C ez dugu. Orduan, zeingo dugu? Faktore komuna atera. Faktore komuna ateratzerakoan, ikusi bat dugu, zer duten biak berdina. Biak inditeke, zati bi, eta biak dute isa. Orduan, lehenengoa kenduko dugu, hau da, nima emot, 8 isa berbi, zatitzen badut, bi isakin, zegetzi zen, lau bakarrik, eta isa bakarrik, horrein zabatzateke, lau isa. Eta hemen, 8 isa, zati bi isa, izabatzateke, bederatzi. Gogoratu, errepasatzeakoan, ikusti dugu ondo da honedez, iten da horrela, bi isa, bider lau isa, 8 isa berbi, ondo egin dugu, eta bi isa bider minus behatzi, minus 8 isa. Horren, hori egin ondoren, beti konprobatu edo egiaztatu ondo egin dugula faktore komuna ateratzerakoan. Edo hau da 0, bi isa izango zaiteke 0, edo parentesia
eta 0. Bi aukera daude. Hau da 0, edo da 0. Bera, hau baki guzen baden. Hau da, nik ite baldin badut zati bi eta zati bi, izan behar dut 0 derrigorrez, hau da soluzio bat, eta bestea, batutzen diot, 9, jarriko dut horrela, batutzen diot 9, baten zaizkit, gehitzet lau isa berdin 9, jarriko berago, eta biak zatituko duren laukin. Zetzen badu, ze gehitu zait, bigarren balioa dela 9 laurden. Hemen daude bi soluzioak. 0 eta 9 laurden. Azkeneko egitera guaz. Ekuazio honetan ze gertatzen da. Falta zaigula B eta falta C. Biak falta dira. A bakarrik dugu. Orduan, egingo dugu betiko prozedura, isa bakarrik usteko, zatitu beharko dut, biak 12kin, Ozen bada, 12, bakarra da, isa berbi, eta 0 zati 12 da 0. Gauza askorik ez aldatu, ez da? Horren zein behar dugu, bietan erroa jarri, eta horren, hau izango zateke balia absolutua, eta hemen, zeren erroa da 0. Orduan, zer da soluzio ditu bakarra, zerotik dagoen distantzia zein da 0. Orduan, soluzio bakarra izango duke. Isa berdin 0. Kasu honetan, guk esaten dugu, bigarren mailako ekuazioetan, batzuetan egoten dira bi soluzio, beste batzuetan bat eta beste batzuetan batez. Kasu honetan, bakarra dugu, ez dugu besterik. Azalpen honekin, ondo ulertu duzulakoan, nola egiten diran bigarren mailako ekuazio ez osoak, agurtzen naiz, beste bat arte. Agur?